egun batez, gugin izan ari geratza, behatzi lan nintzen bai. Mundi? Batean, abantziketatik igaratza. Ni ere karri behar zuen. Bakun, da, gantza, nezak zutak dela, 3 lagun, mareatu. Iniko. Inio besta ez, zehaz arratzeko ne, han kantina atzean, sanduiko batzuk, euskaila batzuk hartzen zuena, hango Andrea eta honan da, ze pasatzen da. Mare, inortzate gafa pixkate gari gutzu, bai, ez dago, dirui. Ba, ez di importa. Irui kafea de balde, no ziela. Beste egin, txagoa, niko da esateko.